Itzuli zait! Itzuli zait! Mil esker, dragoi bolak! Indartu da! Oso ondo doa hori. Zoragarri! Aitaren espiritua? Hori duk, hazi dugu guztiz! Ikaragarria aiz eta gogorrekin diok, bete-betean. Etengabeko aldaketa hoiek izaki guingarria sortu dute gehienetan. Itzuli izaki jator bihurtuta, eta orduan neurtuko gaituk, aurrez aurre. Nik trebatzen jarraituko diat. Ikusi arte.